Kaixo, bideo honetan erakutsi diezazuedan nola egiten den hain zuzen itzulpenak egiteko Telegram aplikazioan. Hau da, berehalako demagun mezu bat daukazuela txineraz, rusieraz, beste hizkuntza batean. Eta automatikoki pasatzeko gaztelaniara edo beste hizkuntza batera ikus dezagun zelan egiten den hori, ezta? Horretarako, hemen daukazue Telegram eta egin behar duen gauza bakarra hauxe da. Joan gure soslaira, hemen ikusten dugun bezala, eta soslaian, nik gazteleraz daukat, konfigurazioa edo ajustez izeneko aukera hartzen dugu, klik egiten dugu aukera horretan, eta bagoaz hizkuntza edo idioma aukera horretara, eta hementxe bertan daukagu hain zuzen ia hobeto ikusten dugun, lantxe hobeto, goian traduzir izeneko botoia erakusteko. Aukera hori defektuz holan dator, baina zuek klik egin behar duzue hain zuzen itzulpenak, bateko itzulpenak egin ahal izateko, mezu bat ikusten duzuenean, automatikoki pasatzeko. Ikus dezagun nola erabiltzen den. Horretarako hain ja badaukagu, mostrar boton traduzir izenekoa, aukera hori badaukagu, kentzen dugu, eta hain demagun Slavian Grad izeneko horretara goazela, eta itzuli nahi dugula hain zuzen hau guztia. Oso erreza da, horretarako egiten zuen holan, testuan, traduzir, itzuli, klik egiten dugu, eta automatikoki badukagu itzulita. Hauxe da, horren erraza, hain zuzen, espero dut bideo hau balio izatea guztiontzat, eta badakizue, segitu kanalean youtube.com/gorkapalazio. Eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte. Agur!